bikoteka matxo naiz, Oiartzuarra. Eta komikigilea, batez ere zine gintzen film laburrak egiten ditut. Marrazkilaria, animatzailea. Nago hemen udalgintzarako komiki bat egiten. Nik aurkeztu nuen proiektua zen, Txiarregi gaztetan euskara ikasteko prozesua berean nola izan zen. Eta bergara interesatu zen, eta egia esan deskubritu dut zelako garrantzia izan zuen Euskaltzaindiako biltzarra eta horren atzean mugitu zen, konspiratu zen guztia, eta baita ere huts egin zuen horren kontrako saiakera bat gaur egon zen gatazka aztertu. Proiektu honek emoten dau aukeria Euskal Herrian kultur sorkuntza zirkuito horretan sartzeko, horrek jakina Bergara herrixai berai emoten dotza zelanbaitxoko zabalpena, azken finean Euskal Herri osora ailegauko da, eta aldi berean Euskal Herri osoko ekoizpenak jasoko ditugu herrizan be. Orduan, kulturak eitzen dago herrixa, eta euskal kulturak eitzen dago Euskal Herriza. Orduan horren parte izatea guretzat oso importantia da, eta zalantzarik ez dugu euki, momentu batean bez honetan be parte hartuko ginuela. Gizartea jakin behar du, kontatzen nahi naizen historia hau. Eta, labur bilduz, eske ni jarriko nuke dana norabide honetan. Beste laguntza ereduak, gehienetik sortu eta lintzaren negatibalitz, esageratu gabe, esan ditut. Gehiago guri begira, zer nahi dugun, eta sortu eta hausnartu eta